Una ya bien zago. Berriz te jaio zinatena pentsatzen zuen? Inungo dudai gabe. Inungo dudai gabe ze izane nik ba ospitalen neola gure asmoa igesi joatia zen pixkat urtegara hartako fetxetatik, gamonetatik hain zuzen ere eta harren iesi egindua zen, baina haren bila etorri nintzen. Haren goxotasun eta maitasun ze hoien deiak behartuta, ba, sentitzen unsegulako premila, ba, besarkada guztik eta maite zaitut guztik eman biharra, ba, benetan ba, maite nituen nire jendiai. Eta horretxeati, ba, bueno, ba, gure oporra bertan bera laga nituen, eta alta eman ondoren, ba, eta astuana in ondoren pitxin bat, ba, bueltatu ginen zuzenen etxea, eta ja, bertan nituen kironen eta bar, ja pixka dazterketa sakonagoak, eta hor ja kontuatu nintzen, ba, ba, benetan ze puntuta nioi nun txoruan aurrengo egunen, baina oen jakin da berriro ingo nuke. Zoritxarrez, berriro ingo nuke. Jogin? Bueno, berriz jai ez dakit, baina bueno, katuak bizitzak ere ugari ditula, eta bueno, bat gutxienez bertan utzi genula ez da. Eta, bueno, ba, bai, momentu berezi bat eta zail bat, ezta, baina bueno, gaitasuna izan genuen aurrera teatzeko eta berriz hemen gaude, ezta, baloratuz, egun hori ospatuz gainera, beraz, bueno, asko esan nahi du eta bueno, gauzak onerako ere ekarri ditu istripu horrek.